A ber, ariketa honetan, gertatzen da gauza kurioso bat. Ez da komplikatua, baina pizkat zeuk despistatzeko edo ebazpenetan begiratzen bauzu behintzat, bat baino gehiago ibiliko da, ez ulertzen nondik urtzen diren gauza batzuk. Arazo guztia, da, izendatzailean MKT kalkulatzerakoan, zein da. Bale? Bueno, MKT kalkulatzeko guk zer egiten dugu. Izendatzaile guztiak, deskomposatu ingo ditu. Lehenengo biak ezin dira deskomposatu, bado dira deskomposatuta, baina hirugarrena bat kenekiz, bider bat gehiekiz deskomposatzen da. Hombre, argi dago, bat gehiekiz eta ekiz gehi bat barreina dira. Bale? Hori argi dago. Zer gertatzen da beste biekin? Ekizken bat eta bat kenekiz. Antzeko itxura auke, baina batzuk pensango zuen, ba, bueno, ez daukela bat ere zer ikusirik. Bueno, fijatu honetaz. Ekizken batari minus bat ipintzen badio gorrian, zer emoten dau? Boten dau, minus ekiz, gehi bat. Edo, beste modu baten idatzita, bat kenekiz. Bai? Claro, MKT kalkulatzerakoan, biderkagaien zeinua ez da kodutan aukitzen. Nahi haute zen. MKT ezin izango da? Bien biderkaketa, hauen biderkaketa. Bale? Claro, hauen biderkaketa, enboten dau, hau. Eta, hirugarren zatikian dagoena, da justu horren sinus kontrakoa. Bale? Beraz, hau, ipintzerakoan amen, edo bardintzerakoan, guk zer aldo tipini? Nik aldo tipini, hau zedala, minus, x karatuken bat. Bai? Eta minusak, bakizu itxen dauela flota ez, eta ona dator, minus ipintzen. Bale? Ez da getu lertu dan. MKT kalkulatzerakoan, izendatze lebiak, x gehi bat, x ken bat, ezin dira deskomposatu, eta bat ken x kuadro, deskomposatzen dugu, bat ken x, bat gehi x. Onarte bai, bale? Bueno, konturatzen gara, x gehi bat eta bat gehi x barreina direla. Beraz, MKT, ba, x gehi bat aldugu ipini. X ken bat ere ipini behar dugu. Ekaro, x ken bat eta bat ken x barreina dira. Bueno, barreina, sinos kontrakoa dira. Vale? Fijate masaria hemen, sinos kontrakoa dira. Beraz, izendatzaile baten badago minus lau eta bestean badago lau, MKT lau modan hartzen dugu, baina minus lau zeukanak, ba, minus hori eramaten dugu zatikearen goiko partera, eta orduan lau geratzen da behia. Vale? Zeran jokatu hemen? Ba, hemen, nik ingo neban, ipini. BX ken B, zati X gehi bat, gehi iru BX, zati X ken bat, ken, eta behian X karratu ken bat, ipinita. Olanik, hau bai da, X gehi bat, X ken bat, eta ja, MKT izango da beste hau. Vale? Hemen, gehi zan, eta minusa hemen, hemen zegoen. Bai? Orduan zain dugu, minus hau, ona ekarri, beraz, hau zeta txa, minus aipini, ametit ezagertu da, eta garatzen da, x karratoken bat. Horrezik batzuk, ebazpenetan, ikusten duzen, minus hori, ba, despistatu itzen zarie. Bale? Bueno, jarraitzen badugu egiten, ba, iru bx kuadro gehi bx gehi bb, berdin, x kuadroken bat izango da, hemen goikua bider xken bat bidertu behar dugu, baina goian dagoena, idazten badugu lanik, bider xken bat berriro, berriro barkatu, orduan berbi geratzen da, gehi iru bx bider x gehi bat, eta ken guzti hori. Vale? Ken
irubx kuadro gehi bx gehi bibe. Bueno, bestearen gainean geratu da, eta desastre bat, ikusten duzuen ez. Bale, tatxen got, eta hemen jarraia. Ken, bai, irubx kuadro gehi bx gehi bibe. Bale, eta horren, zer geratuko da? Egiten badugu dana, azkenean geratzen da, B. Okar ez banago. Bai? Dena den, ziur aski, ebazpenetan begiratu baduzue, hau zen minusa, da, izango da zegoen burua ustea. Bale? Arrazoia ulertu duzu, ez? Bat ken x kuadro, eta x kuadro ken bat, sinus kontrakoa dira. Beraz, izendatze lehan, minus x kuadro ken bat idazten badugu, hau, minus hau, flotaitzen dagoen ez, bueno, minus guztizek, flotaitzen dagoen, beraz, ona etorri da minusa. Vale?